Egunon, bueno, ia, ostabe asko gara. Egunon, ni ganiz nahi, kasetaguneko ezitzailie, vale? Eta gaur, bideokonferentzizek eitzeko aplikazioei buruzko itxaldize izango zuie, vale? Alanda guztizbe, zer baino lelau, urrengo itxaldizeri buruz berbaingo txutie, vale? Datorren hastien, dako zuielakon, zure mediko itxurdua eskatu internet bidez izeneko itxaldize, vale? Izango da, asteartien, 26en, atxaldeko 6etan, erderaz, eta ostegunien 28en, atxaldeko 6etan, euskeraz, vale? Hau esan da gero, zer esango? Bueno, geure itxaldizeri buruz hasiko nahi, ingote berba, vale? Bueno, badakizuie, bideokonferentzizek eitzeko aplikazioak erabiltzen hasi garala azken urtien, batez be, COVID-eri buruz, osea, COVID gaitxik, vale? Ezin izan garalakon mobidu etxetik izatez, vale? Eta, etxetik biharrien edo etxetik ikasten egon garalakon. Eta, etxetik gure familize behitu ikusten edo berbaitzen, eta azkenien, bideokonferentzizek eitzen gendu zen, bale? Gauza garrantzitsu bet, hau enkeran, bale? Bideokonferentzi bat emonkeran edo eginkeran, mugikorretik edo tabletetik, beti, mesedez, edo aldan neinien, beti, Wi-Fi-retik konektatute egon bihar gara, bale? Zeitzik, honek bideokonferentzizek datu asko esaten txuz, bale? Eta kontratatute dakusen datuek, megak, gigak edo zer dan, harin agortuten dauz, bale? Bideo bat, bialduten duen momentuen, raka, asko kentzin dut, bale? YouTubeen, bebai, YouTube ikusten duniko, bebai, junitzen da, harin, bale? Hemen, biko itxagaitxik. Deskargatuten gauzelak beste batzun bideoe, eta geuk botaten gauzelakon beste bideo bat. Duen, obiena da, Wi-Fi-etik konektatute, bale? Esan duten mugikorra edo tableta, baitxe alda izan gure ordenagailue, bale? Bueno, sin más. Guazen, aurrera, uste duten txuten daztela, bale? Itxaroten dut baietz, ez da arazorik. Vale, guez, urrengo horri aldera, bale? Dakuz, hemen, lau aplikazio azaldukotez, bale? Izatez, gero alternatiba batzuk, bale? Dakuz, hemen, lau, Skype, Jitsi, Zoom eta Hangouts, bale? Laurek diez doain edo debalde eta, naiz eta pare batek, ordainduteko atalen bat dakoie, bale? Kostutxu bet dakoie, depende zer erabiltzen duen. Bueno, guazen aurrerantz, bale? Bueno, Skype. Ziurrenik, Skype ezetuten zuiela geizenak, bale? Skype dator Microsofteko enpresatik, bale? Doako aplikazio da, zuek altzuie deskargatu doain, eta, erabili bebai doain, bale? Ez da arazorik. Doain, ondo azten gara, bale? Geizenez, ezaugarrizek azten asko nahi, bale? Geizenez, 24 pertsonen arteko bideo deitzek aldiz egin, bale? 24 pertsona, klase bat izatez, bale? Ondo dau, ez da txarto, bale? Chat bat bebai dako, idatziz konektatuteko eurekaz, bale? Telefonoaren SMS konexioa dako, zer gu dago esan honek? SMS-etik bebai altzuie bialdu mesuren bat edo notifikazioaren bat edo zer dan, bale? Alduz partekatu dokumentuek, bale? Txatan bidez, dokumentuek partekatuten duz, eta alduz bialdu, Word dokumentuek, edo Word dokumentuek, parkatu, PDF, argazki, bideo, eta bar, bale?
edo zer. Alduz egin bebai, ahots deizek, bale? Izan barik, nik ontxe momentun dakoten moduen, ez dakoten lakon webkamik, eta zeu hori bebai, agotxetik nau berbetan, bale? Bueno, hori inge, urrengue da, ahots deizekaz dakona zer ikusize. Eta zer gertatuten da? Bueno, erabiltzaileen arteko deiak doakoak dira. Osea, Skypeetik Skypera, doaineko tiez, bale? Baina, Skypeetik kanpora gure badun erabili, osea, nik Skypeetik gure badoten deitzu neurekideren baten smartphonera edo telefonora telefono zenbakire, hor kostu betokingo dau, bale? Horregaitxik, bueno, oindala urte batzuk, da uste dut gaur egunin bebai existiten dela, txartel batzuk existiten diez, hori, saldue gehituteko Skypeko gure konture, bale? Bueno, guazen aurrerantz, eta daku Hangouts, bale? Hangouts, norena da? Googleena, bai. Hemen ekarten dauen moduen, automatikoki instalotutako doako aplikazioa da, bale? Googleen parte dana, bale? Bertan, honako hauek egin aldi izango ditugu. Bueno, hemen lasterazko nahi honekaz puntukaz, bai zer esan bidot. Izatez, gure Gmailera sartzen bagara ordenagailuen bidez, eskerretara beko aldien daku Hangoutseko txata, bale? Lekue, bertan berbaitzeko edo zer dan, edo bideodeizek itxeko, bale? Baina, gure smartphonea bidez, gure badun egin Hangouts, gaur egunien, telefono barriren bat badako zuie, deskargatu inbizuie App Storetik edo Google Play Storetik, bale? Edo gure, horre bizek, zune esaten Huawei App Galeritik, hortik ezin olangorik deskarga, bale? Bueno, izatez Googleeko Storetik edo Googleeko dendatik deskargatu behar du eta sin más. Da esango zuie, bale, ondo, eta zelan emoten nahi altaz. Deskargaten bazun aplikazio edo zein aplikazio zure smartphonean, zure Android smartphonean batez be, ziurrenik dakozu Gmaileko kontu bet. Orduen, hori bihar da, bakarrik da hori biharzune, erabiltzeko Hangouts, bale? Gmaileko kontu bet biharzu. Badakozun, ez da barazorik. Bueno, eta ze ezaugarri dako zonek Hangoutsek? Bueno, apurtxu bete besti baino, harinaukuek baino apurtxu bet txarrauek izatez, bale? Apur bet. Eta zentzutiz, bueno, gehizenez 10 pertsonaren arteko bideodeizek aldiz egin, bale? Bakarrik 10 pertsona. Ez da asko, familizentzako ederto baten dau. Nik erabiltzen nauen eta ondo funtzionaten dau eta ondo du eta arazo barik, bale? Gero badako chat bat, bale? Idatxiz komunikatzea 150 lagunekin batera, bale? Talde eder bata 150 lagun okitzie. Jakin deizuien, bale? Munduko edozein telefonotara alzu deitzu. Hori, edozein telefonotara, klaro, edozeinek dako lez Gmail bat, alzu erabili Hangouts. Parkatu, astuten zandazten. Bebai alzuz, hemen alda gehitu beste puntu bat, dela, dokumentazio edo dokumentuek alduz partekatu bebai, bale? Esadoten moduen, Skypeen moduen, Wordeko dokumentu bat, PDF bat, argazki bat, bideo bat, eta bar, bale? Da, azken puntu da, mezuak bialtzea naiz eta konektatuta ez egon, bale? Zu bialdu naiz eta konexiorik ez eokin, da gero, konektatuten zareneko internetera orduen bialduten da, bale? Hau da WhatsAppen moduen, bale? Bueno, guazen aurrerantz. Urrengue, Zoom, edo Zoom, esaten da moduen, inglesez, Zoom. Bueno, doako bertsioa duen aplikazioa, non zerbitzuak ordainpeko bertsioan, baino mugatuago dauden horren, honako hauek ere egin ahal izango ditugun, bale? Hau, badako bertsio
doako bertsinu bat eta ordainpeko bertsinu bat, bale? Bardineti ez izatez, baie, dakoie, hori, diferentzi bet bakarritakoie. Bueno, izatez, diferentzi handi bet, da, baie, bueno. Bilerak, 100 lagunekin geizenez aldiz egin, bale? Doako bertsinoen 40 minutuko iraupena izango da. Ordainpekuen zeukusun beste, bale? Zer gehiz hau? Aldu partekatu pantaili, bale? Neure moduen, ontxe momentuen, nahuela partekatuten, gure, presentazioe edo aurkezpenan diapositibak, bale? Aldu partekatu, edozein dokumentu, edozer, bale? Jolasten bagauzen behize. Bueno, alduz Google Drive, Dropbox edo Boxeko dokumentuek partekatu, bale? Aukeri daku. Eta parte hartzaile aktibo gisa edo irakurketa utxerako bat egitea aldu erabili, bale? Zer gudu esan honek? Algara, egon danok berbetan alda batera, edo algari egon pertsona bat bakarrik berbetan, eta bestiok entzuten, bale? Hau, nahiko ondo dau, holanda guzti be, hauteko apurtxu bet organizatute edo antolatute, da hori be, garrantzitsue da olako aplikazio baten. Ondo? Bueno, hemen, Jitsi. Nik erabiltzen duten aplikazioe gehien gustatzen daztena da, honetarako gauzetarako, eta uste dut izatez gaur egunin ez toztela emon arazo bat bez, bale? Uste dut. COVID-19 gaitzaren ondorioz gehien hasi den doako bertsioa duen aplikazioa, bale? Hau da, gehien hasi dana, Jitsi. Zunbe bai batez be, Jitsi. Zeitzik, doako edalakon osorik, bale? Eta ze ezaugarri dakoz? Konferentzizetarako parte hartzaileen kopuru mugagabea, bale? Banda zabalerak bakarrik mugatzen du. Hemen, algara sartun, zeu ikusuien beste, bale? Pasaitzaren bidezko sarbide kontrola. Hau da, guk gela bat sortuten du Jitsin, eta gure badun, pasaitz bat altxagu emon, edo imini, eta holan bakarrik sartuten diez, geuku duzen pertsonak. Zeitzik, jente asko dagoelakon, edo ez daitz hackerrez, jente asko dagoelakon, hortik ikusten dagoela, probaten dagoela izenak, eta, sartuten diez gelatara, bale? Hori, baimenik barik, bale? Eta, apurtxu betin kordiu da. Alzu bota, ez da guarazorik, baienik ez dokure inor sartuti, karo, igual, pentsa, 100 pertsona nartien sartuten datxuz 10 kontrol barik edo zer dan da, horrek, esaten da moduen, no mola. Bueno, ez da biharrezkue, gainerako parte hartzaileek deskargatxie, vale? Interneteko nabigatzaileen bidez alzuiera erabili, vale? Eta kode irekikue da, 100, vale? Ez dako gauze arrarorik, vale? Eta super garrantzitsue da, vale? Hobekuntzeko kingo dauilakon alde guztizetatik. Bueno, guazen Jitsi, beste aukerakaz, vale? Alternatibakaz, vale? Eta hau da, ezetuten zuionek lau ikonuek, ez da? WhatsApp, Facebook, Instagram eta FaceTime, vale? WhatsApp danok ezetuten du, ziurrenik edo geizenak, vale? Gaur egunin okindu halango gauze raro bat WhatsAppen, ez da esku guzte horren beste. Bai, bueno. Denek mugikorren duten aplikazio bata, erabile erreza eta beti eskure, vale? Beti daku WhatsAppa, hor.
Alde txarra, telefono zenbakize bihar dule pertsoniagaz berbaitzeko izatez. Ezta? Hori. Bai, bueno, alduz egin taldeko deizek, apurtxu bet ez dizain onak, ez diz aurreko aplikazio moduko onak, bai, izatez, hori. Da gero, sare sozial moduen daku Facebook eta Instagram, bale? Honek, bai, zuzeneko ekitaldizek emoteko aukeri daku, bale? Bideokonferentzi bidez izatez, aldiz erabili, bale? Facebook eta Instagram. Eta azkana, eta hau, bakarrik dau, iOS sistema eragile erabiltzen dauen dispositibutarako. Hau da, iPhone edo iPad aparatuek dakoien pertsonantzako, bale? Super ondo funtzionatzen dauen aplikazio bat da, nik probata dakot, ez da, nik ez dakot telefonorik FaceTime itzeko, bai dakotela probata eta super ondo duen gauze bat da, bale? Oso dinamikue eta politxe. Mobiten da hor, pantaili mobiten da, eta da nahiko ondo dauen gauze bat da. Bueno, labur esan da, bale? Aukera nahiko dakuz, bale? Daku Skype, taldientzako aplikaziorik onena izatez, esangu. Hangouts osoa eta telefono zenbakirik gabe, bai Gmail bihar du, gure helbide bat bihar da, horretarako. Zoom, gure bilerak antolatuteko, bale? Honai bilerak. Bueno, Zoom eta Jitsi izatez, bale? Kurtsuek edo ikastaruk emoteko edozein, bizetatik edozein aldiz erabili, bale? Bai parte hartzaileen, bai Jitsi parte hartzaileen kopuru mugagabi dauelakon, bai igual 70 pertsonan hori ikusteko edo holako gauzeiramet, holakorik, ez da izen dagoen esaten. Bueno, Jitsi hori, parte hartzaileen kopuru mugagabi edalakon, eta Zoom, bebai, bardine. Ez mugagabi edalakon, baizik eta, ondo funtzionatzen dagoelakon. Zoomek 40 minutu, Jitsi zeukusun beste, bale? Eta super ondo dau. Gero alternatibak, WhatsApp, Facebook, Instagram, eta FaceTime, bale? FaceTime oso guapo dau. Bale, honek esan da, kontuna okin bide, ontxerik aurrera hainbeste aplikazioak urtengo dauila honekaz ezaugarrizekaz, bale? Adibidez, Telegram, bale? Telegram ez da bideokonferentziz ekitzeko modokue izatez gaur egun, bale? Bai ikusitze dau, urrengo bertxinuetan ziurrenik ekarko dauela. Da, bai kontuen izateko aplikazio bat da. Doain dalakon eta potentzi handiko aplikazio bat da. Bale? Bentsat niri ez toztitzitzen bideokonferentziz ekeitzen. Uste dut oindala hietxu batzuk bai itxitze zauela, bai gaur egun ninja ez. Parkatu. Eta zer gizau? Bueno, ezebez gizau. Vale? Esangot eskerrik asko entzuti arren eta hori labur-laburriniko itxaldize da. Alanda guztibe badako zuiena edozein arazo edo galderarik badako zuien, alzuiera juen, alzari ezun idazten, hemengo hauntzek, bale? Nik jarraituko berbetan apurtzu bet, edo, alzuie eskatu aurretizko zitak, internet bidez edo telefonoz gure edozein kasetaguneko zentrutarako, bale? Bueno, edozein, irekitze dauzen zentrutarako, bale? Asko nahi, bale? Errepaso moduen, bideokonferentzizetarako aplikazioek emonduz Skype, Hangouts, Zoom
eta Jitsi, bale? Skype da ezeunena, Microsoftena, beti existidu den aplikazio bat da, beti udot esan, oindala izea hogei urterik, bale? Hangouts, Googleen txateko aplikazioa da, gonda, esaten da moduen, en la cuerda floja hainbeste denporan, bai izatez, pentsaleike, ostabere erabiltzen dauela jentiek, eta, bueno, hori beti da ona, hori beti, vale. Zer gizau? Bueno, Jitsi, Zoom, Zoom, erabiltzen zan, oindala, ja, urte batzuk, oindala urte batzutatik, nik bilera batzuk itzeko erabiltzen hauen, eta ondo funtzionate zauen, da, bueno, gauze txarrena, 40 minutuko, itxaldizizuna izaten, 40 minutuko konferentzize dala bakarrik. Eta orain, Jitsi, dauela, ondo funtzionaten du. Beste bat, Google Meet, bale? Google Meet izatez, bebai, balizo dau, bideokonferentzizetarako, batez be, ikastaroren bat emon bihar bazuien, eta oso ondo funtzionaten dagoen aplikazio bat da, bale? Alda erabili, baitxe, smartphone baten bidez, tablet baten bidez, ordenagailu baten bidez, eta, hori. Eta truko txubet esango txutie. Hauek guztizek, alzui erabili, espako zuien ordenagailurik, eta zeuen smartphoneak, eta zuen telebistak Smart TV badiez, alzui erabili, partekatuteko zuen smartphonean pantailie partekatuteko aukerie, eta holan beste pertsonak handi ikusten zuie, bale? Truko txubet da. Badan, ikastaro bat zauzila emoten, Chromecast edo olako Miracast edo Cast izeneko Mirrorcast edo berdin joz, olako izenak dako eta horrek erabilitxe, partekatuten zuie zeuen telefonuen irudize eta alzuie ikusi, hori, zeuen telebista inteligentietan, ¿vale? Smart TV, ¿vale? Eta hori be, super ondo dauen gauze bata, ze azken finien, hauzie denpora guztizen ikusten, smartphonean pantaile txikizek kakuen artien, eta, hobeto ikusten zuie, ¿vale? Bueno, uste dut, onaino ondo dauela, eta, bapez, eskerrik asko horregotiarren apurtxuet berandu hau hasi gara, bai, nik uste dut ez dauela hain txarto be, bale? Bapez, gogoratu, datorren hastien, dako zuiela beste itxaldi bet, bale? Zure mediku itxordua eskatu internet bidez izeneko itxaldize, bale? Dako zuie, martitzenien 26, atxaldeko 6etan, erderaz, edo gaztelanizens, eta eguenien, edo estegunien, 28 atxaldeko 6etan euskeraz, bale? Nik uste dut oso garrantzitsu edan gauzetxu betala, bale? Zure mediku itxordua eskatutie internet bidez gaur egunien dala oinarrizkue, bale? Dauzen moduen gauzek, erreztuteko bizize zeu hori, bale? Da, hori, okingo zuie hori itxaldize datorren hastien, bale? Urtarrileko azken itxaldize, gero txailien asko gara beste itxaldi batzukaz, bale? Bapez, eskerrik asko horregotiarren, eta zaindu zaitxezie, mesedez, gauzek ez dauzelakon broman hartuteko moduen, bale? Da, albazuien erabili bideokonferentzizetako aplikazioek zeuon lagunekaz edo familizekaz ikusteko, hobeto. Bueno, ondo ibili eta asteburu eder bat izan. Agur!